Kaixo denoi hementxe gaude beste bain ere Leartibain eta Mutrikun aste osoan gertatu diren albisten nabarmenenak errepasatzeko. Gaur abenduaren 6 da eta hasi egingo gara. Arpidedunek babestutako saioa. Euskara eguna ospatu zuten Martitzenean Leartibaiko eta Mutrikuko herritarrek. Besteak beste ospatzeko eta aldarrikapenak egiteko eguna zela esan zuten herritarrek. Han eta hemen euskararen erabilera bultzatzeko mezuak zabaldu zituzten. Euskaraz bizi eta euskaraz sentitzen dugunon ikuspuntutik, euskara eguna egunerokotasunan egiten ditugun aldarrikapenak egiteko beste egun bat besterik ez da. Dena dela ospatzeko tartea ere hartzen dugu. Horrela, Leartibain eta Mutrikun herriko talde eta norbanakoek euskararen aldeko ekintzak egin dituzte asteon. Baina denaren gainetik, euskara urte guztian erabili eta bultzatu beharreko hizkuntza dela azpimarratu zuten batean eta bestean. Hizkuntza eskubideen defentsan aldarrikapenak egiten jarraitzeko mezua zabaldu zuten herri guztietan. Sevilla bi espetxean dauden euskal preso politikoi elkartasuna adierazi diete hainbat ondarrutarrek. Horrela ba, joan den barikuan hasi eta Domekara arte baraualdia egin zuten Alamedan. Eta Domekan Donostian egin zen manifestazioan parte hartu zuten. 3 egunez, Ondarroako Alameda, Sevilla bi kartzelako presoen aldeko plaza bihurtu zen joan den asteburuan. Izan ere, Sevilla biko euskal preso politikoek abiarazitako baraualdiarekin bat egin zuten hainbat herritarrek. Presoen egoera salatzeaz batera, herritarrek ere baraualdia egin zuten 3 egunetan. Horrez gain, Domekan, Donostiako manifestazioan parte hartu zuten Leartibai eta Mutrikuko herritar batzuek. Bestalde, eta preso politikoen gaiagaz lotuta, Julen Atxurra Pototo preso politiko lekeitiarra, Madrilgo Soto del Real espetxean isolamendu egoeran dagoela salatu dute lekeitiarrek. Frantziatik Espainiara estraditatu zuten joan den eguen arratsaldean. Horren harira, senideek eta beste hainbat herritarrek informazio kanpaina jarri dute abian. Pototo, Kemen Uranga ondarrutarragaz dago espetxean. Biak daude isolamendu egoeran. Pello Gutierrezen abuztua filmak film oneraren saria jaso du Lekeitioko 36. euskal zine eta bideo bileran. Juan Bidegain ondarrutarrak bestalde Leartibaiko sari berezia jaso du. Orokorrean euskal zine eta bideo bilerak erantzun ona eduki duela esan dute antolatzaileek. Lekeitioko 36. euskal zine eta bideo bilera amaierara ailegatu da. Joan den asteko zapatuan egin zuten sari banaketa eta horretan Pello Gutierrez Donostiarra izan zen irabazle nagusia. Izan ere, berak egindako abuztua filmak jaso du film onenaren saria. Amateurren artean, Oian Bitoriaren etxeutz filma izan zen nagusi. Eta epaileek aipamen berezia egin zioten Lara Izagirreren Sormenaren bide eskutuak lanari. Juan Bidegain zinegi ondarrutarra ere ezen esku hutsik joan. Horrela, ondarrutarrak hitzak emandako Leartibai eskualdeko lan onenaren saria jaso zuen. Bateko eta besteko sariekin, 36. euskal zine eta bideo bileraren balorazio ona egin zuten antolatzaileek. Euskal zinemagintza gaitik. Topa! Mutrikuko antzerkiaz blai jardunaldiak amaitu ziren joan den asteko Domekan. Orokorrean herritarrek ondo erantzun dutela esan eta jardunaldien balorazio ona egin du Mutrikoko udalak. Hori bai, herriko antzerki taldeek edukitako arrakasta azpimarratu nahi izan dute. Ondo hasi eta ondo amaitu dira antzerkiaz blai antzerki jardunaldiak Mutrikun. Orokorrean jardunaldiek ikusle asko batu dituztela esan dute antolatzaileek, baina herriko antzerki taldeek aparteko arrakasta eduki zutela esan dute. Akelarre eta Goizeko Izarra taldeen emanaldiak, beraz, jendetsuak izan ziren. 2 taldeen emanaldietan, Zabiel kulturretxea txiki geratu zen, eta txalo zaparrada behin baino gehiagotan errepikatu zen. Orain, teloia jeitsi eta gero, antzerkiaz blai egitasmoak datorren urtera arte agur esan du. Ego Amerikako Peru herrialdeari laguntza ematea helburu duen Perurekin taldeak 1.000 euro inguru bildu ditu Ondarroan egindako 2. eskuko azokan.
Herritarrek horrelako ekimenen aurrean ondo erantzuten dutela esan dute taldeko kideek eta bide beretik eskerrak emana izan dizkiete. Perurekin taldeak aurten bigarrenez egin du bigarren eskuko azoka. Azokaren helburua Peru herrialdeari laguntza bidaltzeko dirua batzea izan da. Horrela ba, joan den asteburuan, Zapatuan eta Domekan, Ondarroako udal erakusketa aretoan ipini zuten azoka. Eta bi egunetan, 1.000 euro inguru lortu ditu taldeak, egindako salmentekin. Lortutakoaren aurrean, taldeko kideak pozik agertu dira. Eta bide beretik, herritarrei ere, eskerrak eman nahi izan dizkiete, izan be, lortutako dirua herritarrei esker lortu dutelako. Orain, bildutako dirua Perura bidaliko dute. Markina Semengo Olibagorriak musika taldea abenduaren 16an hasiko da lan berriak grabatzen. Eta diskoa finantzatzeko diru nahikorik ez dutenez, diru bilketa kanpaina bat abiaraziko dutela esan dute taldeko kideek. Kanpaina horri ekiteko lehenengo geldialdia Durangoko liburu eta disko azokan egingo dute. Indartsu eta gogotsu. Horrelantxerik dator Markina Semengo Olibagorriak musika taldea. Abenduaren 16tik aurrera taldea lan berria grabatzen hasiko da. Eneko Ostolaza taldeko abeslaria urtarrilean aske geratuko bada ere, bien bitartean taldeak grabaketa lanei ekingo die. Hori bai, Ostolaza aske geratzen den momentuan orduan amaituko dute abenduaren 16an hasiko duten lana. Arratzuko Korturek estudioetan grabatuko du taldeak disko berria. Dirubilketa egingo du grabaketa gastuei aurre egiteko, eta lehenengo geldialdia Durangoko azokan egingo dute. Inprimakiak betez gero, kontsumitzailek taldearen disko berria erosteko aukera edukiko dute, naiz eta oraindik argitaratu barik egon. Izan ere, inprimakiak beteta, diskoa eta kamisetaren prezioa ordaindu eta diskoa argitaratzen denean etxeetara bidaliko zaie. Horrela ba, ideia askogaz, Olibagorriak ilusioz hasiko da lan berria ekoizten. Eta asteburuari dagokionez asteon Mutriku izango da protagonista. Izan ere Mutriku rock kolektiboak antolatzen duen Abendu Rock musika jardunaldiak asteon hasiko dira. Beste behin ere musikak herriko bazter guztiak hartuko ditu gaurtik aurrera. Mutriku rock kolektiboak soinu indartsuak dakartza. Abendu Rock ekimenak herriko txoko guztiak girotuko ditu beste behin ere. Lehenengo hitzordua gaur dago jarrita, bodegoian, gaueko 11etan, Peti bakarlariak hasiera emango dio aurtengo Abendu Rock musika jardunaldiei. Emanaldia doakoa dela eta herritarrei bertara gerturatzeko dei egin diete antolatzaileek. Behin barikuko emanaldia pasata, hurrengo asteetan beste hainbat artista eta talde entzutetsu izango dira protagonistak. Gaurko zauze izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko zorion agurrei egingo diogu tartea. Beraz, jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan barriro ere zuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue Hitzaren papereko edizioan eta webgunean ere informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik asteburu on eduki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako.